Eta ez dakit zehazki zerak uste zuen gehiago, ez dakit, o txute asko iteitu zue, o asko elastizidade asko berdu portero batek, o zein da bihar ditun gaitasunak? Garrantzitsuena da, ez erroriak, geroz eta gutxiago. Vale. Akatz gutxiago. Gaina portero baten akatzak ederk ikusten dira, ez da? Gogorrak izaten dira. Buru asko landu behar da. Vale. Ze teknika aukeratu, momentutan, zenbat arrisku dagoen. Bai, gauza morda. Eta adibidez, entrenatzaile titulua ateratzeko, ateratzula pentsatzen dut, ez da? Bai. Zer ateratzen da? Titulo desberdina da atezain izateko edo atezain entrenatzaile izateko edo entrenatzaile futbolekoa izateko? Bai, orain bai. Espezifikoa da? Bai, UEFAk orain ematen ditu kurtsoak. Vale. Eta bai, egin behar ditut 3 kurtso, iristeko goi mailara. Bai. Orain goz, lehenengo, 3 egin ditut, baina ezke orain gauza da, esaten dizutela... Hori gota organikoa nago. Egin behar dituzula jokalarien kurtsoak aldi berean. Osa, ni izan behar nahiz lehenengo entratzaia, gero atezain entratzaia izateko, orduan... Osa, aurren ikasi behar dezu, esango genuen bezala, generikua eta gero ja espezifikatu porteroen, ez da? Baina berria da, orain UEFAk, Italian eta Frantzian berdina ikasten da, orduan egin dute dena, unifikatu. Hori da. Eta hor ikasketa horiekin, eta ja, segituan hasi zaizu lana, ez da egon geldikan ez da momentu bat? Egia esan horrela da futbola. Bai, ez da? Bai, etxean nengoen, hor, eta dei bat jaso nun, istilu bat eukizuten lehenengo taldean, beste atezain entratzaiekin, eta venga, etorri honea gorka. Hori da. Etorri honea, eta hurrengo gunean, hasi. Gauzak azkarra egiten dira hor. Katxiz da, Amar. Kampo azkar juteiz futbolien, baina lanian eba azkar jartzei orduan, ez da? Bai. Ondo.